oso sexista bat. Pues deser oso sentiarazten zaituzten begiradak eta jarrerak, inor zure gorputza baimenik gabe ukitzen badu, zure ez ezkoa ez badute respetatzen, tamen daukagu hori. Hau da, daukagun materialetako bat, nola kudeatu, eta hau da beste materiala, ez? Gizona da mutila bazara, ez egin eraso emakumeei, zure ardura da atortxurroken ez dugu eraso sexistarik onartzen, eta horako azalpena. Atortxu ez da oasis bat, gizarte honetan gauzatzen den ekimen bat da, eta beraz, gizartean berean reproduzitzen diren violentziak atortxun bertan ematen dira. Eta ezin dugu, gizarte oso aldatzen ez dugun bitartean oso zaila izango da atortxun bertan erasorik ez egotea, beraz ez da frakaso bat. Gainera horien berri izatea, ez, salatzen direla jakitea, bada gure lorpen bat eta ez frakasoa, jarri ditugulako horretarako baliabideak, erraztasunak eta horiei erantzuna eta bide emateko gai garelako bada ere. Abiatu zen edo lehenengo aldiz Lakuntzako atortxuan. Elkartu ziren emakume talde bat, non helburua zuen, ematen ziren eraso sexistak salatzea eta hartatzea. Ikusi zen beharra horrekin jarraitzeko, zen ikusi zen Lakuntzako atortxua eta gero, pues, atortxuk nahi zuela mezu argi bat bidali, eta mezu hori zen atortxu izan behartzela egune seguru bat, eta orduan erasotzaileak ongi etorriak ez zirenaren mezua bidali nahi zen. Ba, atortxu guztietatik zerbait ikasten dugu, ez? Ikusten dugun zerbait berritu beharra dugun edo zerbait hobetu beharra dugula, ez? Eta hasiera batean ikusten genuen igual momenturen batean erasoarinagoak ez zirela salatzen eta hortan fokua jarri genuen. Eta ikusi dugu adibidez, eraso sexistak salatzetik edo hartatzetik pasatu beharra dugula eraso matxistak salatzera. Eta honek zer esan behar du? Ba, sistema patriarkalaren baitan ematen diren eraso guztiak edo jasoko ditugula eta hartutuko ditugula. Eta ez bakarrik orain arte emakumeen ganako erasoiek bakarrik. Orduan, aurten jaso genituen LGTBI kolektiboko salaketa batzuk, eta orduan ikusi genuen beharra bertara gozatzera doan edo zein pertsonarako gozatzeko eta ongi pasatzeko eremu bat sortzea eta bertan lasai eta gustora gozatu ahal izateko. Seguruak dituen baliabideen artean alde batetik existitzen dira brigadak. Hauek ibiltzen dira gune osoan zehar, daramate banderola amore handi bat bizkarrean, eta orduan edozein lekutatik ikusgarriak dira, ongi ikus daitezke, eta orduan laguntza behar izatekotan edo zerbait erasoren bat salatzekotan, ba aurkitzeko ere errazak dira. Ez alde batetik daukagun beste baliabide bat peto moreak dira. Pertsona hauek ikus daitez, aurkitu ditzakegu bai barran, bai antipanikon artean eta bai segurtasuneko txanden artean, gehien bat txanda hauetan publikoarekin ba, kontaktu zuzen bat daukatelako. Eta beste hirugarren baliabide bat daukagu, Jaima, honetan bi pertsona daude eta bi funtzio berezi ditu. Alde batetik, erasoren bat egotekotan, gurekin kontaktuan jartzen dira guk hartatze prozesua aurrera eramateko, eta daukagun beste baliabidea telefonoa da, eta orduan telefono zenbaki honetara deitzen baduzu, egune seguruak zuzenki hartuko du eta behar duzun hortarako laguntza eskaintzen saiatuko da. Aipatutako baliabide guztiak eskaintzeaz aparte, egune seguruak daukan edo betetzen duen beste funtzio bat bada erasoen aurrean erantzun sozialak ematearena edo babestearena, ez? Hartatze prozesua amaitzerakoan edo hartatze prozesua bitartean erasoa jasan duenari erasoa salatzeko sozialki aukera zabaltzen zaio.
Eta hau zergatik bultzatzen dugu, ezin dugulako normalizatu gure espazioetan horrelakoak gertatzea eta geroz eta ugariagoak edo normalizatuagoak egotea. Gainera, emakume zein Transmari Biboio kolektiboarentzako espazio seguruak mantentzea, eraikitzea edo ziurtatzea gaiez garenean uste dugulako nolabait eten behar dugula eta ozen esan gertatzen ari den hori. Norabide honetan, pasaren urtean atortxu ordubete lehenago utzi genuen ez ginelako gai gune segurua mantentzeko. Eraso asko eman zirelako, baina baita gainezka zeudelako atortxu gaur-gaurko zituen baliabide guztiak. Hauen hobekuntzan jarraitzen dugu eta hala ere urte guzti hauen balorazio positiboa egiten dugu, geroz eta baliabide gehiago sortu ditugulako, geroz eta jende gehiago daukagulako brigadetan, geroz eta jende gehiago animatzen delako salatzera, baina baita geroz eta gehiago dira ondoan ditugune emakumeak eta tortxuko osotasuna erantzunak ematen ditugunean.